zen bi turista. Zaituztegu. Pare bat aste pasatzera etorriak. Gaur ere, egunero bezala, su artifizialak ikusi dituzue eta hotelera bidean zoaztela Konstituzio plazatik pasatzen ari zaretela, oholtzara begiratu eta lau emakumezko bertxotan. Eta jendea txaloka. Eta zuek ere begira. Bi turista, Donostiara etorri direnak, amagostaldia igarotzera. Ikusi eta limoizko elatu bat jan ondoren, plaza erraldoi honetan biok kokatuak gara hemen. Gisa hortako estamparikan ez dut ikusi berdinen, oltza gaineko lauko horiek ze estatikoak diren. Feminismoa aipatu eta jarri izan nahi zenela, itz politila eta diskursoa erabiltzen dut hitzela. Herri txarraren kontzertu eharra anitzera noa zela. Esketzat jartzen dituzte, baina musika gizone. Hauek itz franko egiten dute, baina begira praktikan gizonen partnez du
Baina azkenean, zer horrek bakarrik erabaki duzu ama izatea. Intseminazio prozesu baten ondoren, haurdun geratu, eta alaba ere, mundura ekarri zenuen. Hala ere, hipotekari, lanari, eta alabari behar bezala ezin aurre egin eta oiana amaren gana jotzen duzu askotan. Eta gaur ere egoera horretan zaude. Lanetik nahi eta espero baino geroago atera eta etxeratu zarenean han ikusi duzu logelan ama. Zer askari eragiten. Atetik begira geratu zera usue. Alaba jaio berria eta amona atetik begira zauden ez usue atzetik kantatu eta zuk esirita hoiena. Gero ikusiko dituzue metroak jan edo ez. Bere amarrak dira iristerako etxera berriz aldegia aritu gara topera eta hala entzun dizut urbildu zatertzera txikitan kantatzen zidan se aska kanta berbera. Gustora na
portokatu zaizu laguntzailean papera. Arratsalde osoan batera eta bestera, parkera gero bainura, tafaria ematera. Jada berandu da eta joan zaitez deskantzatzera. Beraz orain txenagola deskantzuaren irrika, berandu etorri zara gobela ontara bizita. Eman musu bat alaba edo emaida zubirrita, ta hemen izango nauzu zu behar duzu guztita. Ez duzu elkarra ezagutzen, bakoitza bere aldetik etorri da. Zu Uxue, kontzertua noiz hasiko zaiz zaudela, esku batean zerbeza katxia eta bestean mobila duzula batean bultzada bat. Atzera begiratu eta Elik hala esan dizu, barkatu, nahita izan da. Berri txarrak taldearen kontzertuan ez hasiko zain. Usti zelako iri, zu ikusi zein bini, ezio zu mobilari betu, beidatu zaidazu niri, beidatu zaidazu niri. Nuen patxada galanta, baina zukatzetik sa.